eskerrik asko lehenik eta behin gaur gurekin ekitaldi hunkigarri honetan egoteagatik, gurekin eta gotzonekin, azken batean bera eta bere lana da gaurko protagonista bakarra. Benetan gozada bat izan da ikustea, bueno, labur metraia hauek ez da, ikustea nola aldatu ze gutxi edo zenbat aldatu diren gure herriak, eta ikustea, bueno, egindako lan, ez da. Nik gaur goizean egon nahi gotzonekin bere kasune kaleko bere bulegoan, solasaldian, eta nik gaur azpimarratu nahi dudana da, alde batetik, bueno, mena aipatu da, adituek argi izan dute bere labur metraia daukaten balioa, ez da, bai ikuspegi etnografikotik, bai historiaren aldetik, bai hizkuntzaren aldetik, baina nik gaur azpimarratu nahi dudana da gaur goizean entzun dudana. Berak behin eta berriro, bueno, ni bi ideia atera ditut gaur eduki dugun solasaldi horretatik bata. Behin eta berriro gotzonek esaten du bai medioetan eta gaur goizean esan dit berriro. Nire helburua ni nahi dudana da azken batean laburmetrai honen atzean dagoen historia gaurko gazteak jakitea. Zelako giroan egin zenituen laburmetrai hauek, zelako represioa zegoen euskararen kontra, Euskal Herriaren kontra, eta euskaldunen kontra azken batean, eta hor aritu zinen zure lan egiten azken batean euskararen alde, ezta? Eta beraz nik gaur azpimarratu nahi nukena zure konpromiso pertsonala euskararekiko, Euskal Herriarekiko eta euskal kulturarekiko. Zu bezalako euskaldunak izan dira azken batean euskararen alde egindako lanagaitik gaur egunean daukagun egoera nolabait bermatu indutenak, eta ez bakarrik hori zure zuen eredu hartu behar dugu etorkizunari ere aurre egiteko dudari gabe, ezta? Bestaldetik bigarren ideia, elkarrizketa edo solasaldi amaitzerakoan argi eta garbi izan dit. Zu, ni naiz artista, esan diezu. Ez da, naiz linguista. Ni euskalduna naiz, akitxo. Batean izan dena motivazioa izan dena egindako lana egiteko, ezta? Eta beraz hori da ere, not hartu behar dugu gazteak eta belanaldi berriak etorkizun ere aurre egiteko eta euskararen lan egiteko. Amaitzeko, ni baino hobeto Maialen Lujanbio gure azken bertso txapelduna argi eta garbi izan zuen azken txapelketan agurra esateko. Herria hau sortzen zegi dezagun euskaratik eta euskaraz. Mila esker gotzon, eskerrik asko. Zorra zango dizuet, nik artea asko behit ditut. Asko. Baina ez nahiz artista. Da, asko besaten zuen orduen, ez aike dejarke, ez ez artista. Nire burua ezen artea egitea, baizik idea euskeraz entzun ikuskiak lortzea. Ze euskera, orduen nik Parisin bizi egitzen, sektor ondo entzutu bada. Da, Parisin bizi gintzen, da, Le Monde erosten nuen egunero. Da, han esaten zuten beti, le problem de langue minoritaire. Da, langue minoritaire euskera zen. Da, ulertu nuen euskera irgo dela entzun ikuskiak ezpadagoz euskeraz. Da, hasi gintzen euskeraz entzun ikuskiak lortzen, ez artea egiten. Da, herriak euskustu ima zen, ni artista nintzela eta artea egiten nabin den bilela. Da, ez nori. Gero, egoera ere iba, bai, horrek esan duena. Franko ondino gaztea zen da, errepizioa itzela eposan. Agur esatea ere, galazo eta debekatu bat, egon da, da, letzia zen. Eta oso gogorra izan zen, ze horrek, ikusten duzuena horre filmatuta, etorri, da, mendira joan, da, filmatu egin behar da, eh? Ez dira berez egiten, eta zatoz Parisetik, algortaraino, hartu zukotxia eta zoaz Gaztelu batzera, edo Anbotora, edo Urkiolara, edo Barrabasera, zea gartzeko, planoa gartzeko. Oso gogorra izan zen. Oso gogorra neurimazteketanik eginda, biziketanik. Baina oso gogorra izan zen. Gaur, hori ikusita, ba, bueno,
Ego zein jente bat, garrantzi bako edo, zertak bat. Gaur, beha gaur hori egite arreza da, eh? Beha horrein berroketan marrotek kontuz. Kontuz.